Eguerdion, ongi etorriak, barrukopak eta askapenaren bila zabiltzaten guzti-guztioi ongi etorri beroa. Eta gaur ematen diet batez ere ongi etorri berezia, segura irratiko entzulei. Beraiek ere gure otoitzaldi honetan parte hartzen bai dute. Ongi etorriak. Agintarien, lider eta mandatarien agindua behar izaten du herriak askotan. Dena egina eman behar zaien umetxoen antzeko bihurtu arte. Jesusek ezartzen duen gidaritza ez da berehala eta errez ikasten den jokaera. Herriaren onerako bere agintea uzten dakien hartzai ona da Jesus. Herriaren alde bere bizia ematen dakiena da gidari eta hartzai ona. Ez bere agintea zaintzeko herria nahasten eta zutitzen duena. Gizakia bere heldutasunera igoarazten du egiazko liderrak. Gidari zintzoak nola saiatu behar duen gaurko irakurgaiek erakutsiko digute. Borondate eta esker onenaz hasi dezagun otoitzaldi hau kantatuz zutik garrita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Gure alde bere bizia eman duen Jesukristo gure hartzain onaren bakea eta bizi berria izan bite zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, hartzain onak ez dio gaitzespenik egiten ardi galduari, uste osoz gogora ekar dezagun gure bataioko une bizi ura. Kanta dezagun denok, ura, burura eta barrura. Ura, burura, burura, barrura, jauna, zure salvame, ura. Paskoako iturburutik, datozen urrunak dira,
datoz herrira. Ura, ura, arura, arura, jauna, zure salmamen ura. Bataioko ponte maitetik, askatzaile datozura, erabat berrituko gaitu, urrauen espiritua. Ura, ura, urura, barura, jauna, zure salmamen ura. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Kanta dezagun orain, biziaren jaunaren haintza. Aintza, eserita bestuko dugu. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lorrean gizonari. Denok. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Baina hundietan eder zaitu golako, gorazu, beheden katuazu, ezkerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita ahal guztiduna, gorez bezuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu mondoko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitzen. Jainko aita onbera, eraman gaitzazu zeruko pozetan partaide izatera. Fededunen hartalde apalau eldadin, beraren hartzaina eriotza garaiturik iritsi den ospera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean,
jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ohiturazale eta aurrerakoien arteko borrokak ez dira gaurkoak. Jarraitzaileen onerako euren ohitura eta iritzia guzteko prest daude Pablo eta Bernabe. Hala esango digu. Pablo y Bernabé están dispuestos a dejar lo que hasta entonces había sido para ellos venerable e intocable. Escuchemos el texto de los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Pablo eta Bernabe Pergetik Pisidiarako Antiokiara joan ziren. Eta larun batean sinagogan sartu ziren eta han eseri. Judu askok eta jainkoa gurtzen zuten judu berri askok Paulori eta Bernaberi jarraitu zieten. Hauek beren hitzez jainkoaren graziari atxikirik irauteko adore ematen zieten. Hurrengo larun batean, ia herri osoa bildu zen jaunaren hitza entzuteko. Jendetza hura ikusirik, juduak bekaitzez bete ziren, eta irainka egiten zioten kontra Paulok esaten zuenari. Orduan, Paulok eta Bernabek ausarki esan zuten. Zuei adierazi behar genizuen lehendabizi jainkoaren hitza. Baina hitza baztertu eta zeuen buruak betiko bizirako gai ikusten ez dituzuenez gero, jentilen gana joko dugu. Hauxe agindu baitu jaunak. Nazioen argitzat ezarri zaitut, salbamena lurraren bazterreraino eraman dezazu. Hau entzutean, jentilak poztu ziren eta jaunaren hitzak oresten zuten. Eta betiko bizirako zirenek sinetsi egin zuten. Jaunaren hitza zabaltzen ari zen herrialde hartan guztian, baina juduek Andrea Undiki jainkozale batzuk eta herriko jauntxoek berotu zituzten, Pauloren eta Bernaberen kontra erasoaldia sortu zuten eta beren lurraldetik bota zituzten. Paulo eta Bernabe protesta gisa beren oinetako hautsak haien aurka astindu eta Ikoniora joan ziren. Ikasleak berriz, pozez eta Espiritu Santuaz beterik gelditu ziren. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. guaren erritxit maitea, haren etxeko hartaldea. Denok? Guaren erritxit maitea, haren etxeko hartaldea. Lurtar guztiok egin irrintzi jaunari, zerbitzu ezazue pozik jauna, sar zaitezte oiu alaiz, haren aurrera. Guaren erritxit maitea, haren etxeko hartaldea. Jakizue jauna dela jainko, arkeginak haren agara, haren herri eta haren larreko hartaldea.
Aitaren aurrean dagoen bildotza izango dute hartzai, eta ur bizi emaileetara eramango ditu bere ardiak. Hala entzungo dugu orain Apokalipsi liburutik. El Cordero será su pastor y los conducirá hacia fuentes de aguas vivas. Escuchemos del libro del Apocalipsis. Apokalipsia liburutik. Nik, Joanek, gizatalde handi bat ikusi nuen, inork ezin konta alekoa. Nazio eta arraza, herri eta hizkuntza guztietako jendez osatua. Tronuaren eta bildotsaren aurrean zutik, soineko zuriz jantzida eta palma adarra eskuetan. Zaharretako batek esan zidan, hauek larrialdi handitik datozenak dira, bildotsaren odolean garbitu dituzte beren soinekoak eta zuritu. Horregatik daude jainkoaren tronu aurrean, gauta egun ari gurtza ematen bere tenpluan, eta tronuan eseria dagoena haiekin biziko da. Ez dira gehiago gose ez egarri izango, eta ez ditu eguzkiak ez sargoriak joko. Tronuaren erdian dagoen bildotsak bazkatuko baititu, eta ur biziko iturrietara eramango. Eta jainkoak begietako malko guztiak xukatuko dizkie. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Nik betiko bizia ematen diet nire ardiei, esango digu Jesusek evangelioan. Segurtasun hori ez die ematen nunbaiteko agintari indartsu batek. Egiazko berri ona jainkoak bakarrik eman diezaioke gizakiari, bere bizia ardiengatik ematen dakienak. Ameskeria ote da Jesusek esaten diguna. Evangelioan entzungo diogu Jesusi berari, begirunez eta zutik jartzen gera, aleluia abestuz. Denok, aleluia. Ni naiz artzain ona, dio jaunak. Ezagutzen ditut nire ardiak, eta baita ardiek ere ezagutzen naute ni. Jesucristo
Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen. Nire ardiek aditzen dute nire mintzoa. Nik ezagutzen ditut, eta haiek ondotik datozkit. Eta betiko bizia ematen diet. Ez dira betirako galduko, eta ez dizkit inork eskutik kenduko. Haiek eman dizkidan aita, beste denak baino handiagoa da. Eta inork ere ezin ditzake kendu nire aitaren eskuetatik. Aita eta biok bat gara. Jaunak esana, Arantzazu zale maiteok. Agur bero bat irrati zentzuten ari zareten hoi, pak eta hon. Gaurko evangelioan, Artzainonaren irudia daukagu. Bai ederra. Bizitzako ikur egin bageneza. Jesus Artzainon. Ardiei bizia betea, bizi betea opadie. Hots gutako bakoitzari. Ez du nahi inor galtzerik. Jainko aitak eta Jesuse berak zainketa berezia egiten dute beren ardiez, nitaz, zutaz, gutaz. Denok behar genuke mimatu Artzainonaren irudi arduratsua, atsegitea leiala, babeslea. Ez dakit gaur egun, hain esanguratsua den Artzainonaren irudia, denborak aldatu dira, eta egiteko moduak ere bai, baina Jesusen garaian, Artzainonaren irudia ezaguna zen aurreko mendetatik. Biblian, ituzarrean ere badaukagu, Artzainonak eta ez ainonak alderatzen dira. Lehen kristaue berriz oso berea zuten Artzainonaren irudia, Jesusi aplikatua, eta hasieratik, bigarren mendetik hasita edo, ageri da katakonbetan hilondoko bizitzaren berbe bezala. Hain zuzen, Jesus Artzainonak esan digu, ez dizkit inork eskutik kenduko, betiko bizia emango diet. Lehen kristauek Jesus Artzainona zuten, betiko bizitza betearen bermea. Jesusek bere burua Artzainon bezala aurkeztean, jainko aitaren pareko ageri da. Aita eta ni bat gara. Eta uste sendo hau bizitzako sekretua zuen Jesusek. Bere bizitza gatazkatsuan, bideari leia eta irmo eusteko. Konfiantza osoa zuen aitarengan, eta momentu oro aitaren esaneko bizi zen, beraren nahia egiteko, gizadiaren onerako, guztion betetasunerako.
Kristauen bidea ere hau da. Jesus artzainonaren atzetik goazen ona. Ameskeria irudituko zaio zenbaiti, baina sinesten duenarentzat poz iturri da, atxeden gure lasai bide. Eta aldi berean, adorea eta kemena ematen digu, leialak eta zintzoak izateko on egitean, mundu hobeago, duinago eta gizakoiagoa eraikitzeko konpromisoan. Ez dizkit inork kenduko eskutik nire ardiak, dio Jesusek. Segurtasun honek indartu egiten gaitu, sendotu eta konfiantzaz betetzen. Evangelio zatiak 3 hitz aipatu dizkigu erraz gogoan hartzekoak, gure eguneroko bizitzaroko norabide. Entzun, ezagutu, jarraitu. Entzun da lehenengoa. Nire ardiek aditzen dute nire ahotsa. Jesusen ahotsa entzun. Munduko hainbeste ahotsen artean bere izmenaren, discernemenduaren galbaean pasa beharra daukagu. Jainko erregetzaren ezaugarriak ez igartzeko. Distraituta, buruan mila gauzatan kupatuta, ezin entzun Jesusi, ezin entzun elkarri. Gutxiena espero denaren gandik etor daiteke argi izpia. Familian, formazio gunetan, lanean, eliz elkartean. Entzuteko doaina, bizitzako jarrera da. Denbora hartzen aldugu Jesusen evangelioa entzuteko, gugeok elkarri entzuteko. Ezagutu da bigarren hitza, nik ezagutzen ditut. Biblian ezagutzeak maitatzea esan nahi du. Ez da egiaz ezagutzen maite ez badugu. Jesus hartzaidonak maite gaitu, geure izenez maite ere. Ez du nahi inor galtzerik. Ezagutzeak barnatasuna eskatzen du, bihotzetik bihotzerako bidea egitea. Denbora hartzen aldugu Jesus ezagutzeko, maitatzeko. Eta 3. hitza jarraitu da. Ez entzunetan baitatu bakarrik, jarraitu. Hartzainonari jarraitu. Beragan fidatu. Jesus hartzainonari jarraitzeak esan nahi du, berak mundu honetan egin zituen aukerak guk ere egitea. Bere pentsamendua, bere espiritua izatea. Jendeari zion begiradarekin bat egitea. Gure inguruko mundutxoan hasi eta mundu zabala. Duinago, gizakoiago, itxaropentsago egitea. Badakit, gauza hauek jakinak ditugu, baina berritzeak on egiten digu. Bihotza zabaldu, garrantzitsua denari inportantzia eman, bizitzako norabidea zuzendu edo sendotu. Beraz, entzun, ezagutu edo maitatu, jarraitu. Pazkoak berekin duen konfiantza eta laitasunak eramaten gaitu behin eta berriz aitortzera. Jesus jauna dela. Jesus gure hartzain on dela. Itxaropenaren argia, mundu zabalerako. Salmoarekin esan dezakegu, jauna dut hartzain, ez naiz ez ere beharrean. Errekazulo ilunetan banabilere, nik ez beldurri jauna, zu nirekin baitzaude. Zure errukia eta onberatasuna ditut bidelagun.
Aitor dezagun orain gure sinestea, Elizaren sinestea. Sinesten alduzue Jainkoa aita arruztiduna zerulurren egidea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginagandik jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarriri dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesu Kristo gure hartzain onaren jarraitzaile garenez, gizon emakume guztien alde otoitz egin dezaiogun Jainkoari guztientzat bizia eskatuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Jesu Kristoren Eliza osatzen dugunon alde, eta batez ere, Leon 14. Aita Santuaren alde. Jainkoak eman diezaiola hartzainonaren testigu izateko grazia, eta Eliza berritze bideetan beharko duen jakinduria eta indar. Eska dezaiogun jaunari. Sufritzen ari diren herri eta pertsonen alde. Gaza eta Ukrainiako gizon emakumeen alde. Eta beste hainbat lurraldeetako errefuxiatu eta erbestetuen alde. Bazkoak Jesu Kristo hartzainonaren babesa sentitzera eraman ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Egun hauetan, sakramenturen bat lehenengo aldiz hartu edo hartuko duten gazteen alde. Gaur sentitzen duten poza eta adorea beti indartsu gorde ditzaten. Eska dezaiogun jaunari. Eukaristia honetan bildu garenon alde. Jesu Kristo hartzainonaren biziak bizi berritu eta poztu gaitzan beraren bidetik jokatuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita ona zure Elizaren eskariak, emaiozu bizi betea zure semearen hartaldeari, berpizturik Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sinesten dut bizia,
Cristo, sekuletako voz. Sinesten dut bizia, ari zor natzaio, ari eskerrak naiz. Arretaz du zainduko, ospatuko dut maiz. Sinesten dut bizia, betirako doain, alaita galanta. Badu zertan gozatu, bai eta zer kanta. Senideok egin dezagun otoiz. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskerrak ematen dizkitzugu beti, aita ona, Pasko misterio honengatik. Egizu, etengabe gerta berritzen ari zaren gure erospenak, ekar dezaigula beti ereko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotza, jaunak dauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari. egokitan eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestia, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskaini izan den aldi honetan. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seme alabak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie fededunei zeruko erreinuko ateak. Gure eriotza desegine izan da haren eriotza, eta haren piztueran gu guztio piztu gara. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna. Zeru lurra bete dauzka zure diztiga, Osana zeruko jemeta. Bedekatuak jaunaren izenean datorrela, Osana zeruko jemeta. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo haue zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz,
eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue, eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zera launa, zu berri zen horria. Aleluia, Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalitza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangokoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure botzainarekin, eta Ediz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izangokoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruela zarela, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure aia, zeruan bezala Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan,
zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela, Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna. Piztu zinenean, apostoloen artean agertu, eta pake agurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Jauna dut hartzain. Zorionekoa jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baina sartu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen. Kanta dezagun denok gurekin egon, gurekin jauna. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Etorda gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten, bihotzilun, ibili zola, bihotzilun. Ara Jerusalenen, eren egon, Jesus hildela, eren Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin
Egin dezagun otoitz. Artzain ona, zaindu maitasunez zeure hartaldea, eta eraman betiko larre gurietara, zeure semearen odol baliotsuaz salbatu dituzun ardiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Munduko pekatuak kentzen duen egiazko bildotsa Jesus da. Berak salbatu eta garbitu gaituen guztiok gure gidari aitortzen dugu. Bere ahotsa entzun eta betiko bizia emango digula uste dugulako hartzen dugu jauna Eukaristian. Ez aldugu inoiz ahaztuko bizi emaile den janari hori. Gudari ona hartu dugu, eutsi itxaropen horri, agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea, eskerra